Euskal musika talderik entzutetsuenetako baten kantaria dugu gaur kontrako eztarrian. Zea maiz taldeko Aiora Renteria! Gabon, Aiora! Zer moduz? Ongi etorri? Eskerrik asko. Ondo algara? Bai, perfecto. Bueno, eseri hementxe, lasai. Esku artean daukat, da. Bai. Zer da? Da. Bueno, da Zea maizen azkenengoko diskoa, zazpigarrena, eta azkenean hor dauan dana, estilo ezberdinetako abesti horre guztiak, Zea maiz dira. Eta hori da, garena. Da. Zimaz, hori da. Zuri harrera egiteko jarri dugun kanta, Hurbil, Bai. Hurbil kanta da, eta irratietan eta asko entzuten, ari gara azken bolada honetan. Hau alda hoi hartzunik handiena izan duena? Indarrik gehien hartu duena? Hau da guk erabaki genduna ataratzea lehenengo eta behin, ez? Azkenengo diskoakin, negua janda eta abestiak eukizuen hain arrakasta handia, gure ustez abesti horretatik ezberdinena dana, hau da. Darduan nahi gendun Hurbilek bere lekua izatea ez, besteakin konparatu barik, eta uste gendun hori izala, eta horregaitik batara gendun Hurbil, da definitzen dagoelako disko ezberdina dela. Eta ze gertatu zaizue, pixka bat aspertu egintzarete negua joan da eta horrekin, ala? Ez, aspertu ez, guretzako jendeari asko gustabiako, guk egindako abesti bat, guk egiten badugu, gustoko dugulako da, darduan guretzako brutala, ez, jendearien beste gustetea. Baina, ez altzen duten zalantzaren bat izan negua joan da eta atera aurretik, Zea maizentzat behar bada digunegia izan zitekeelakoan edo? Ez, nik uste dut, egin gendun momentuan, eguan aurretik, era atara aurretik eta beste disko batzuk atara aurretik, hasieran egiten gendu zan abesti batzuk da esaten gendu, hau ez dugu aterako, hau oso poperoa da ez da zer, baina aldu zen momentu bat, gendu zala horrek trauma guztiak, azkenean musiko bakotzak egiten dauzan adire, ez? Da esan gendu, ze txorra da, gure gustoko abestiakin behar duguz, da horrek aurrera atara, ez? Da lan urten zan neguain atara, beste abesti batzuk ere lasaiak diranak, ez? Baina hasiera baten kostetan jakun, hori pentsetea, gu eskara flojera batzuk, gu rockeroa gara, potente urten bigara, ez? Baina horreia traumak aspaldi kendu zan, da negua jandatakien abestia ingendunean guretzako oso abesti berezia zan, ez? Ez gendun espero jendeari hainbeste gustatzea, ez? Osea, izan da pasada bat, eskuetatik eskapa biako. Eta dezente zor diozue. MySpaceen esate baterako pare bat hilabetean kantarik entzunenetakoa izan zen, eta ari esker joan zineten Kanadara ere. Bai, Torontora joan ginen, hor, ez dakit, nonok ikusiko eban hori, da zane, baroango dugu talde hau arantza daue Canadian Music Week, aste beten Toronton egiten da, eta egiten dira, ez dakit, 5 egunetan, 800 kontzertu edo olako zer, Torontoko leku guztietan pilo bat kontzertu dauz, eta esan osko, etorriko zari, eta, animau ginen, da Torontora joan ginen. Esperientzia ederra. Bai, brutala. Gainera justo berri txarrakekoak egon ziranan. Eta izan zen ara heldu, da eurekin batu, da, esperientzia oso ona, ez? Daukaz guztu hiri bat, eta dana bete-beteta dau kontzertuekin eta holan, da zure pulserarekin joan alzarea leku guztietara, ibili ginen, bueltaka, kontzertu pilo bat ikusten, bueltaka denbora guztian, baina rock rolloan, ez? Da guretzako esperientzia oso polita izan zen. Zuek gaztetxeetan eta asko jo izan duzu eta jotzen duzu oraindik, baina Toronton ere izan zineten, BBK Liven ere kantatu izan duzue, oso plaza desberdinak dira, bai publikoari dagokionez, bai baliabidei dagokionez, baina zuek denean moldatzen zarete? Bueno, azken baten gauza da, kontzertu bat egiten dozunean, aurrean daukasun jendeantzako egiten dozu. Izan leike 10, 20, 100 edo 1000, ez? Eta berdin da, gauza da, saiatu behar zarela, gerota kontzertu handiagoak egiteko, saiatu behar zara kontzertu txikietan ere, gauzak ondo egiten, ez? Eta horretan saiatzen gara. Azkenean, gu ez gara jartzen eszenatoki gainean txartopazetako, gure nahi dugu ondo pasau. Da berdin jasku, gaztetxe baten bada edo beste leku baten bada, ez? Saiatuten gara, danatan ondo egiten eta gustora ibiltzen. Hombre, kondizio hobetan, askoz hobeto gauz danak, ez? Baina, tokatzen danean egiten dugu beharreko eta jazta. Zuek
aspaldiko taldea zarete, elkarrekin denbora asko daramazue, unibertsitatean ezagutu zenuten elkar, ja familia baten modukoa zarete. Bai, ja familia gara. Eta Gaztea irratian maketa lehiaketa gure irabazi zuenetik asko aldatu alda zea maiz? Nik uste dut danak aldatu garela pertsona moduan, baina bardina gara, lauro jarraitzen dugu, baina azkenean, bateri joleak, baju joleak familia ekie, batzuk gauz lanean irakasle moduan beste batzuk ez, gauzak aldatu indira gure bizitzatan, ez? Baina gero danak bardin gabiz, laguna gara, gustora gabiz laurok, eta orduan horretan aldaketa holan nabarmenik ez dau. Baina, sin más, bestela, bizitzak egiten duzuz aldaketa guztiak nagusitu iten zarela, eta baina bestela, normal. Zeu gaipatu duzu, bestelako lanak dauzkazue, musika zuk hainbesteko pasioz bizi izanik uste izatekoa da, gustatuko litzaizukela hortatik bakarrik bizi alizatea, baina zaila dagoela. Bai, nik behintzat, oin lortu dut, oin jornada erdian lan egiten dut. Musika irakasle? Bai, musika irakaslean az eskolan, oin Zaratamoko eskolan nau, posakaz esango dut, da umeak agurtu be. Eta, kostau egiten da, baina bere gauza honak be badauzka, ez? Ze azken baten, guk badaukagun lan bat gure etxeak pagatako eta janorduak pagatako, eta taldeak sortzen dauan guztia bat taldeantzako da. Eta orduan horregaitik egin zeinke disko bat kanpoko produktore batekin, edo egin zeinke erabakitzen duzu Torontora joatea, Torontora zoaz, ez? Azken baten taldeak taldea mantentzen du. Orduan bere gauza honak beba ditu. Gero da larroio bat, eta heltzen zarela eukidozu asteburu potente bat kontzertuekin, eta joan behar zalea lanera, eta ibili bazara kantetan ebora guztian umeekin, badauz batzutan niri behintzak kostau egiten jata, baina bestetan be, oinak belurrean eukiteko ondo dator, ez? Ze adibidez, Durangoko azokan zauz, da sentitzen zara artista bat dela letxe, hor jendea denbora guztian zauz autografoak egiten, da gero heltzen da astelena, eskolara zoaz, da zara betiko irakasle petarda, eta hori ongi zara, ez? Darduan horrek behela zaitu egiten gaitu nire uste dut. Zuen familia horretan, elkarri urtebetetzean eta opariak egiteko ohitura ere badaukazu, Bai. Eta zuri esate baterako Budaren irudia gustatzen zaizkizu asko. Bai. Nondik dator hori? Ni idea. Gustau egite jataz, lasaitu egiten haute, eta zeholan erlijinoa egin daulan ez daukate roi horik, baina lasaitu egiten abe Budak, eta orduan baetzea daukat beteta, Budaz beteta, burue de todo tipo, eta beti erosten dut, topatzen dut zeo zer da, beti etxerantzea baten dut, da horri pine. Eta zuri opariren bat egin nahi dizunak ere erreza dauka? Buda bat erosten badau, perfecto dau, ez dago problemari. Bueno, zuen webgunean bila ibili naiz, begira ibili naiz, eta zuen urrengo kontzertuak, larun batean Azpeitian izango zarete. Bai. San Agustinpean, gero Erandio, Elgeta, Zaldibia, Gasteiz, martxan ekagarri alda? Jo, nik nau, martxa hori hartu gure dugu ja. Zein gendun aurkezpen batzuk egin genduzan abenduan, eta gero ongara hilabete batzuk jo barik, eta tortura bat da. Azkenean, nahi dozun martxa hartu, da asteburuak naturalago joatea, azkenean, azten zarenan kontzertuak egiten gozada bat da, ez? Baina galdu dugu erritmoa, da gabiz barriro hartuten, da asteburu honetan barriro ja jarraitko gara martxan, da martxa hori hartu gura dugu, azkenean horretarako gauz, ez? Guzteta jaku esenatoki baten gainean egotea eta gure abestiak kantatzea, da horren atzetik denbora guztian. Da, disko honetan produktore berria izan duzue, Bai. Berria zuentzat, esperientzia handikoa, oso entzutetsua, besteak beste The Cure talde famatuarekin ere lan egindakoa, Dave Malen. Asko aldatu alda zuentzat lan egiteko modua? Nik uste dut baietz, guk normalea egiten genduzan abestiak eta daztozu ezetan petxatzuk erabakitzen dozu norantza joango diren edo norantza ez, Da ukitea tipo bat, honek esan dozkun, 14 abestin behar dozu ez, 12 abesti grabatuko doguz, da 10 sartuko dira diskoan. Darduan, ibili ginen prozesu guztia, super preokupata, ze abesti botako zituen honek tipuak ez, da bueltaka, da azkenean lortu gendun sekulako txapa ematen berari, da torturatzen iaia, lortu gendun 13 abesti sartzea. 13 ageri dira? Bai. Berak gura eban bakarrik 10, baina gubile ginen super agobia, eta joan ginean Londresera bera ibili izan nahasketak egiten. Da joan ginean abestiak entzutera, da
baina hau brutala da, hau ezin dugu kendu, beste bat ipini, hau bez, eta tipo, jo, zio zer Dena kendu bida gustatzen. da, ezin da. Bueno, azkenan lortu gendu, 13 sartutea, bat bai joan zan zeuan beste nivelara, baina gozada bat Daveekin lan egitea, bat tipo oso jatorra, askotan uste oso topauko zula olako estrella bat, eta bai, eta eukiko zaituela denbora guztian bat txapa emoten ez da gizer, da ez gozada bat, tipo oso majoa, oso hurbila, eta oso guztain gendu lan berak. Bueno, gu ere oso gustora ari gara gaur Zea Maiseko Aiora Renteriarekin solasean.